Kaixo, Xabertxo behagitako puntuari erantzuna eman behar diot, eta hoxe esan puntua. Kukua entzunaldek etxeko balkoitik. Gurera etorri da goizean goizetik, esan dit irtetzeko ez izan presarik, osondo dagoela basoan bakarrik. Bueno, oin inbar ditugu gauzat pare bat inbar dut. Oin arte bateri bialtzen genion puntua, orain bitan banatu behar omen da jende gehitxo edo sartzeko. Orduan nik lehenengo puntua Jon Guridiri bialduko diot. Jon Guridirentzat puntua, zer landatu dek aurten ire baratzean. Hoxe da, Jon Guridirentzat, eta bigarrena Jon Martinez de Bilgararentzat. Arenako hauxe bigarri dut. Zahartu egin zaidala osaba gaztea.